bigarren mailako bi mutil gara. Eta Eroski Kontsumereko aldizkariaren berri bat laburtuko dizuegu. Berri hau akabo idorreria deitzen da. Baina, pertsonak hiru alditan behin joaten da goroskiak egitera. 50 urtetik 64 urtera goroskiak egin aldira. Goroskiak ez dira hain erraz egiten. Elikadura, ariketak eta ordutegi regularra. Janariarekin lekaleak, barazkiak eta abar jan behar da. Ura eta edarietan oso ona da urasko edatea eta errefresku asko ez. Kirol egunero oso ona da kaloriak erretzeko. Eta ordutegi fijo bat eduki behar duzu aldaketak ez ukitzeko. Goroskiak zenbat zuntz hartu behar da? Zuntz Espainian gizonak 1000 kaloria hartzen dute, baina medikuak esaten dute 10 zuntz eta 1000 kaloria hartu behar dela. Eta hau izan da gure berria.